Helmugen plataforma adimenduna edo HPA turismoko estatu idazkaritzaren ekimena da, Segiturrek garatu du, eta suspertze, eraldatze eta erresilientzia planaren bidez finantzatu da. Xedea, estatuko turismoaren digitalizazioa eta jasangarritasuna sustatzea eta helmugak. Enpresak, turistak eta bertakoak lotuko dituen ekosistema digital bat sortzea. HPA azpiegitura teknologiko ireki eta modular handi bat da, eta zerbitzu digitalak. Kudeak eta tresnak eta datuetan oinarritutako irtenbideak eskaintzen ditu. Ekimenaren ardatzak dira turismo ekosistemaren digitalizazioa, datuen adimena eta etengabeko berrikuntza. Iruña helmuga turistiko adimendunen sarean dago. Hiriaren erronka da bere zerbitzu turistikoak digitalizatzea, datuak integratzea, bisitarien joan etorriak kudeatzea Sanferminetan bereziki eta bertan bizi direnen jasangarritasuna eta bizi kalitatea ziurtatzea. HPari eta suspertze planaren finantzaketari esker, Iruña eraldaketa digitalean aurrera egin ahal izateko aukera duen 26 helmugetako bat da. Hiriak Iruñearen biki digitalean integratutako tokiko plataforma turistiko bat garatuko du, eta horri esker bisitarien mugikortasuna, jasangarritasuna eta bizipenak aztertzen ahalko dira denbora errealean. Tresna horrek udalaren datuak eta datu turistikoak estatuko sarearekin bateratuko ditu eta erabakiak hartzea eta kudeaketaren efizientzia hobetuko ditu. Iruña HTA sareko beste helmuga batzuekin lankidetzan ari da zerbitzu digital partekatuak sortu, jardunbide egokiak trukatu eta berrikuntza sustatzeko. Hala, Nafarroako hiriburua helmuga adimendun, konektatu eta jasangarri gisa sendotzen da, turismo digitalaren aro berrian zeharo integratuta.